Kaixo, bideo honetan egingo dugu 2016ko uztailean agertu zen ageriketa bat, uhinak lantzen dituena, eta esaten digute, daukagula zeharkako uhin baten ekuazioa, eta ematen digute zein den, eta hortik zenbait gauza eskatzen digute. Ematen digutenean uhinaren ekuazioa, egingo dugun lehenengo gauza beti da, konparatuko dugu uhin ekuazio orokorraren adierazpenarekin, eta joango gara ikusten zeintzuk gauza lortu ditugun. Hau da adierazpen orokorra, goratu beste adierazpen bat dagoela zeinetan sinuaren ondoren bipi agertzen den. Hori ematen digute pi zati 3, beraz. Hemen bipi jartzen ez badu, egingo duguna da hau biderkatu, faktore komun hau sartuko dugu, eta horrelako begiratu pi zati 3 bider 3 isa hau lortzen dugu, eta pi zati 3 bider -30 hau lortzen dugu. Eta horrein bai konparatuko dugu hauek biak. Zebestela erratzen gara eta hau hasten dugu, hau eta hau konparatuko ditugu. Hemetik ikusten dugu lehenen gauza da, A balio duela 0,2. Eta nora esaten diguten sistema internazional, nazioarteko sisteman idatzita dagoela, badakigu metrotan adierazita dagoela, beraz amplitudea da 0,2 metro. Bestetik, eta hemen trampa ez dut esango, baina bai, trampatxo agertzen zaigu zegu, ohituta gaude jartzera lehenik eta behin zati temporala eta gero espaziala. Eta hemen eman digute aldrebez, zati espaziala eta gero temporala. Negatiboa edo positiboa den ahaztu, berdin zaigu. Baina, hemen jartzen badu pi isa, pi izango da k, eta ez omega, zergaitik begiratu behar dugu zer daukan alboan. Temporala beti izango du k, ezta? Izaren alboan beti hau k, beraz hemen izagertzen bada, pi hau izango da k, beraz hemen jartzen dugu, k balio duela pi. Eta modu berdinean, 10 pi hau ez da k baizik eta omega, zergaitik t alboan daukalako, beraz 10 pi izango da omega. Eta azkenik nola hemen ez den agertzen gai bat zeinek ez daukan ez isa ez t, horrek esaten digu, hasierako fasea phi 0 balio duela. Beraz, ja lortu dugu amplitudea, pultsazio da bidaran geluarra, uhin zenbakia eta hasierako fasea. Eta metik aurrera, lehenik eta izaten dugute uhinaren edatze abiadura. Uhinaren edatze abiaduraren formula erlazionatzen du alde batetik aldagai espazialak eta bestetik temporalak. Horrela baitare adierazi dezakeguna. Gu lambda ez dugu ezagutzen, baina ezagutzen dugu k. Eta lagenda izango da pi zati k. Eta bestetik t eta f ez ditugu ezagutzen, baina omega bai. Esan bezala lambda kalkulatzeko egiten dugu pi zati k horretik lortu dugu, beraz ikusten dugu lambda direla 2 metro. Omega do pultsazioarekin berdina. Pi f, hortik askatzen dugu f, omega ezagutzen dugu, dela 10 pi izate 2 pi, 5. Beraz ja lortu dugu lambda eta f. Eta lambda eta f behar ditugu edapen abiadura kalkulatzeko 2 bider 5, 10 metro, zati segundu. Beraz egin dugu ja atala. Eskatzen digute kalkulatzeko gehienezko osilazio abiadura, hau da, vibrazio abiadura maxima. Vibrazio abiaduraren adierazpena da a omega kosinu, eta hemen agertzen den fasea. Kosinuak hartu ezaken baliorik altuena plus bat denez, adierazpen hau gehienez jote izan daiteke a omega, beraz horregatik esaten dugu abiadura maxima izango dela a omega, a ezagutzen dugu, omega ezagutzen dugu, biderkatzen ditugu eta ikusten dugu gehienezko osilazio abiadura hori izango dela 6,28 metro zati segundu. Azken atalak esaten digu, zein alduenetan izango du baliorik handiena isa berdin 2 metro puntuaren osilazio abiadura. Osilazio abiadura edo vibrazio abiadura ikusi dugunez bera adierazpen orokorra honakoa da. Gure kasuan a izango denez 0,2, omega izango denez 10 pi, hemen omega, azkenean egin duguna da, sartu ditu gure datuak izateko gure osilazio edo gure vibrazio abiaduraren adierazpena. Eta galdetzen digute noiz izango den hau handiena isa berdin 2 metro denean. Hau konstantea da eta hau konstantea da. Aldatuko diren gauzak hemen barruan gertatzen dira. Baliorik handiena gertatuko da kosinu hau bere baliorik handiena hartzen duenean. Eta hori gertatzen da, kosinuaren balio maksimoa izango denean berdin bat. Beraz, urrengo idatzi dezakegu. Hori gertatuko dela, kosinu 10 pite ken pi isa berdin bat denean. Hau gertatzen denean lortuko dugu abiadura maksimoa. Bestetik esaten digu isa berdin 2 metro direla, beraz isa gertzen den lekuan bi jarriko dugu. Kosinu 10 pite minus isa lekuan 2 pi berdin bat. Eta hau da ebatzi behar duguna, ikusi behar dugu zein terekin hau gertatzen den. Galdera da, kosinuaren zein baliorekin lortuko dugu bat izatea? Esfera goniometrikoa gauratzen badugu, kosinuaren balioa da proiekzio horizontala, eta bat balio izateko angelu izan behar da edo 0 edo 2 pi.
kasu honetan 0 esango dugu, bale? Hemen gaudenean, gure angelua edo gure fasea hori denean, 0 edo pi kosinuaren balioa bat balio du, hau betetzen da. Beraz, hau egia izango da, 10 pi t ken 2pi, hau da barreoan dagoena, berdin 0 denean. Hemen jarriko bagenu 2pi, baita ere ondo irtengo zen ariketa, baina 0rekin baita ere. Beraz, hau 0 izateko, bazkenean hau bestatera pasatzen dugunean 10 pi t 2piren berdin izan behar da, t askatu behar dugu, 10 pi zatitzen eramaten dugu, pi eta pi joaten dira, eta 2 zati 10, 0,2. Beraz, t berdin 0,2 segundu denean, hori hemen zahartzen badugu, hau eta hau anulatuko dira, kosinu 0 bat balio du, eta hortaz abiadura izango da maksima. Adi honekin, ze hau da lehenengo ariketa zeinetan hau bezalako zerbait agertzen den, eta oso interesgarria da.